Bueno, orduan, ja gauza praktikoetarako, hau da erakusgarri egon daitekeen elementu taula hau da, eskaini daiteken lanerako elementurik praktikoena. Orduan hemen, azalduta dituzue batetik printzipioz, implikazio agertzen da lehenengo. Bueno, hemen alde txiki bat dago ikusiko dozuenez, hirugarren printzipiotik hasten gara. Aurreko ereduan, bat, bi, hiru ordenaren arabera egiten zen, eta errebisatutako ereduan implikazioa aurretik jarri da. Orduan, ikusten dozenez, hirugarren printzipio agertzen da hor, hirugarren printzipio horrekin lotutako jarraibideak dituzue lehenengo zutabean, eta deskribapena, eta gero printzipio bakoitzaren arabera implementazioa zelan egin daitekeen, ze tresna edo ze bitarteko erabili daitekeen komentatzen da. Bai? Bueno, orduan, esteka hor daukazue, eta horre izango duzue, eta, hau nondi datorren, irisgarritasun unibertsalaren printzipio horretatik. Orduan, batez ere sorrera, beste gauza batzutan ez, arkitekturan eta diseinuan izan dugun moduan, 60aren hamarkadan, aurreko mendean, Europako iparraldeko herrietan asko indartu zen joera hau. Mende honen hasieran implementatu egin da, eta nahi baduzu dokumentuetan eta jarribidetan gehiago sistematizatu da. Eta hildo batzuk eta lan hildo batzuk baditugu gure artean, eta euskararentzako, berarentzako ere egokitzapenak ere baditugu. Orduan, gure aia, gure rofa, edo gure hezkuntz proiektuak, edo gure proiektu digitala esaterako egiten dugunean, batetik egon daiteke dokumentu ofiziala, baina benetan lanerako eta zabaltzeko behar dugun dokumentua beste bat izan behar da. Eta dokumentu horretan, irisgarritasun hori ziurtatu egin badugu. Irakasleok bat izaten dugu askotan hizkuntzaren irisgarritasun hori, ez bakarrik irakasleontzako, gurasoek, ikasleek edo kanpoko edonok, testuetan sarrera eukideian ziurtatu egin behar dugu. Orduan hor, badago pauta batzuk, ortografia aldekoak, gramatika aldekoak, lexiko aldetik egin beharreko egokitzapenak, edo estilo aldetik, irudiak, tipografia bera, koloreak, eta gero, irakasle bezala. Hemen gauza bat aipatu nahi da bakarrik. Idu hau, orain arte, aukera izan bada, edo joera moduan egon bada, edo geroa eta zehatzago agertzen da gure legedietan, arauetan, eta esaterako orain indarrean jarriko dan LOMLOE horrek ekarriko dan kurrikulumean, bereziki izen eta bizenarekin markatuko da iduren. Orduan, Antonio Márquez ekarri du bide batez aitortzeko bere lana eta bera baino beto egin ezin eikenez, hau da eskaintzen dutzuena. Hemen ikusten dozuenez, halako errobera, gauza biribil bat dago, eta ordua banaketaren arabera zehaztuta dituzue tresnasko eta aplikazioak eta ez hori bakarrik, gero bakoitzetantzako, bazetarako visual thinking, ikusten duzue. Ez da bakarrik aipatu egiten dituela, baizik eta estekatu egiten ditu, eta tresneria konkretuak eta aplikazio konkretuak eskaintzen ditu. Honekin batera, beste taulatxo bat daukazue, oso interesgarria, eta esparru bakoitza lotuta daukazue aplikazioarekin eta gainera berezi batzuekin. Orduan hau ere oso praktikoa eta oso baliagarria.
Bueno, hor badaukazue beste jakitun bat, Koral Elizondo, eta hor daukazue bere aipamena. Bueno, argi eta garbi eta argi ikusten da gainera, duaren alde eginda den taldeetan eta eragileetan, proiektuetan oinarritutako irakaskuntzaren postura egite hau, aposta egite hau argia da.